yo creo que no hay tiempo ya. Están en un sitio donde ya son fácil, Gales o Francia o en un sitio donde vuestro continúa, ¿no? El sitio, la categoría, ¿no? Bueno, ha estado, en octubre estuvo con Iberia en septiembre. Sí, pero que continúa, edad entra, ¿no? Como esos llevan la... Ya no sé si lo convocarán o no. La edad como es diferente aquí. Sí, es sub-20. Aquí es con el año nacional, pero hay países con la temporada, me parece. Sí, claro, sí. Depende de que cumplas la temporada. Bueno. Sería segundo de sub-20. En cualquier caso, sí. Si lo convoco. Seguro que sí. Esa es otra. Claro. Estaría guay, pero... Esto preguntas aquí a Javi Saúl. No. Bueno. ¿No ves cómo lleva la gorra? Sí. De la FER. No, de la FER no, porque me lo regalan. Es para poner. En el antiguo hay uno, ayer le vi y hoy también le he vuelto a ver. Lleva un puñito de estos. Eguerdion eguzkitsu eta bero xamarrak gaur hemen gutxienez Hernani Árbitro, exactamente. Un alto. Club de Rugby zelaian edo Landare Toki Rugby zelaitik Le voy a entrar. ari gatzaizkizu gaur ere Espainiako ohorezko B mailako lehen multzoko partidari dagokio gaur Landare Toki Rugby zelaian eta Leicester batean ekingo zaio partidari. Bueno, ese número da, Amalau, Ameiru. Hernanik etxean jokatzen du biztan da eta Gijon taldea hartuko du gaur Hombre, aquí viene... jardunaldi berrian. Eta partida hasiera eman dio epaileak oraintxe bertan. Hamar metroko lerroraino ailegatu ez denez, berriz zelai erditik atera beharko dute. Edo ikusi duzuen bezala irudian, epaileak adierazi dio Gijoni errepikatzen nahi zuen edo uztartze bildua zelai erdian eta halaxe erabaki du Gijonek uztartze bildua zelai erdian markagailua eta armail nagusionen erdialdean dagoen zelai erdiko marran. Errepikatzea adierazi du epaileak eta berriro beraz esan behar dizuegu eguraldi hasieran esan dugun bezala eguzkitsua haizea iragarrita zegoen, haize bolada indartsuak eta zenbait lekutan hala izan da, hemen ere haizea dabil baina ez horren besterako momentu honetan behintzat. Hala ere haizeak bere eragina izango du biztan da. Eta zigor kolpea Hernanien kontra. Zelaia berde-berdea. Belarra berba altu xamar, baina momentuz bate aitzakiarik ez. Partida hon bat ikusi ahal izateko edo jokatu ahal izateko. Eskasa alboko sakea armailaren aldetik eta Hernaniren esparruan zelaian. 6 jokalari, 7 jokalari, beraz jokalari guztiak hiladan, alboko sakean, eta Hernanik lapurtza lortu du baloi hori, nahiz eta kontrola ezina izan baloi hori, eta azkenean Gijonek berreskuratu du baloia, eskura jokatu izateko aurrelariekin, saietzeko zulotxo batzuk egiten, baina Hernani bere ganatu du, Hernani lapurtu dio baleo, Garbajo baloiarekin, korrikaldi bizian, indartsua da Garbajo, ez oso altua, baina bai indartsua, eta berak errekuperatu du berriro, orain uztartze irekia Hernaniren alde, eskura jokatuko dute, aurrelarien bitartez, zuluak egin, metroak irabazi, eta jada Gijonen zelaian behar dute Hernaniarrek. Baloia hori bai, zaila pasari dagokionez,
orain Eustartze bildua eragindu Anar Zelosegik, eta ezker aldera jokatzen ari da Hernani eskura. Aurrera pasea, baloi aurrera zaie, eta ondorioz abantaila erakutsi du bai, Gijonek bereganatu delako baloi hori, eta azkenean jokaldiare bai, eta Hernani zelaino bailegatu, 10 metroak igaro, eta galdu edo lapurtu egin dut Hernaniarrek orain, kontraerasoan, zuluak eraginez, eta baita metro asko egin ere, eta ensaio etor liteke, Kanok darama baloia bi eskuetan, baina azkenean ez du iristerik izan ensegulu baino, eta alboko sakea Gijonen alde. Kano gaztea ez du ailegatzerik izan ensegulu baino, eta ondorioz, ikusi duzuen bezala, defensako jokaldia egin du Gijonek, eta baita zelaitik ere albora atera Armailanen aldetik. Esan guke orain arte eguzkia bete-betean genuen, gauzak ikusteko ere pixka bat eskizamar, baina tira, orain esperuan, eta horri esker hobeto ikusteko aukera dugu. Ea ba, Hernanik jarriko du jokuan, bi aurrelari arteko pasabidetxoan, eta baloi hori lortu ezkero, irabazi ezkero, ez, zigor kolpea Hernaniren kontra, hor lehen lerroen arteko lehia horretan, bertatu da zigor kolpea. Bai, egia esan gaur ez da ostikako jokoan jarduteko aukera ona, esan dizugu haizea dabilela, eta hori ongi kontrolatu behar da. Joko sakea, Gijonen alde, 22 metroko lerroan. Jokalari guztiak hilaratuta, zazpina jokalari, ozta lortu dute Asturiarrek baloia jabetzea, defensa ona Hernanik, baina hala ere eutsi dio Gijonek baloiari. Eta orain defensako ostika da. Momentuz, beraz, nagusitzen diardu pixka bat Hernanik, eta zenbait gauza aipatuko dizkizuegu transmisioan zehar. Baina bitartean, ikusezagun jokoan, Hernanik aterako du alboko sakea eskasa, eta jokalari guztiak, zazpina jokalari hilaratzean, erdialdea, eta Kano gazteak, bi eskudera jaso du baloia, ongi harrapatu du, eta horren Eustartzela joan, biratuz pitin bat, lortu nahi du Hernanik metro batzuk, aurrelarien bidez, aurrelarien bitartez, bultza eta bultza, ala dio gainera Hernaniren hola baiteko lelo batek, bultza Hernani, horrein ezkerraldera eskura jokatuz, jokaldi tradizionala, joko zabatzai, orain Anar Zelosegi Gibeleko jokaldia sartu da, Beñat Arizetak pase egin, eta ezkerraldetik ensegua. Hernaniren lehen ensegua. Berez, emaitza ez onak ditu orain arte Gijonek, eta orain ere, espero dugu hemen gauza bera gertatzen da. Momentu, 7. minutuan, 5 eta huts Hernaniren alde ezkerre galetik egindako jokaldiari esker.
Hubo un momento... La segunda tarjeta se viene un poco abajo. Eta baliatuko dugu adierazteko orain agetaratze saiakera oso albotik. Baita lortu ere Beñetarizetak bere hankako jokoren zorroztasunari esker zigor transformaketa lortu du oso albotik urumearen aldetik. 7. minutuan egindako enseguari transformazioari gehitu ezkero, 7 eta gutxi Errani aurretik eta 9. minutua betetzear dela. Erditik atera du Gijonek eta ongi jasoa gibelean atzealdean Erraniren aldetik, Erraniarrek orain Uztartze irekia Gipuzkoarren zelaian, 20 metroko lerroan, eta kontraerazoan, utxa galantari aprobetxatuz, Gijonen ensegua. Pensaztu dugu utxa izan dela pasean. Eta Erranik ensegua inondorengo minutuan, lortu du Gijonek bere lehena. 9. minutuan nahi zuzen ere. Ondorioz orain ensegondoko transformaketari ekingo dio Gijongo erdiak eta Zazpinako berdinketa Errani biztat da sailkapenari dagokionez, lortuteko emaitzari dagokienez, aldea egin behar luke norgehiagoka honetan, ea ba hori gertatzen den. Sakea erditik eta han Erranik laguntzaile dituen Goro LKSNez, Kronika egunkaria, Keinu iragarleen laguntzaileen azpialdean jaso dute baloia Gijonekoek, urrundu, bote kaskartxa amara egin dio Nartzero Sigiri, baina azkenean lortu du bereganatzea eta orain erasoari eskura jokatuz Erranik. Eskura jokatuz Armailan aldera, baina momentuz behintzat defensa onari da egiten Gijon. Ezkerraldera berrekingo diote jokaldeari, beste fase batean. Eta Nartzek erabaki du defensa goitikako jaurtiketa egite eta baita metro batzuk irabazi ere, Beñetarizetak nahi zuen baloi hori eskuratu, baina ez du erres izan eta azkenean Uztartze irekian lortu du Erranik baloia, baina urrundu arren Gijone jaso du eta LKS-nez iragarkiaren azpialdean bertan, alboan, lortu dute etetea jokaldia eta Erraniren aldeko alboko sakea izango da. Gasolindegia Kadabel abia du laguntzaile Erranik eta horren azpialdean, Big Mat Arizeta erreformak, eraikuntzako materialak eta horren parean alboko sakea Erraniren alde, baita irabazi ere eta bain eskura jokatu Armaia aldera. Julen Kano ari da desente sartzen jokaldian, pasea luze xamarra eta azkenean baloia aurrera hori zaie. Erraniarrei eta ondorioz Gijonen esparruan ensego lerrotik 25 metrora hor nonbait Uztartze bildua Gijonen alde.
polo eran costado ahí. Y el espalda, como ahora, pierna en vuelo. Ahora, mi mesa me gusta mucho. Pasa que tuvo buen pie, luego falló y ya le cambiaron, le sacaron al tiempo hacia el... Está jugando, el Masí está jugando. Jarraituko jokoa, hain justu ere lehen zatiko 13. minutuan sartu gara, 14. minutuan, eta markagailuak, han zelaien erdian Landaretok errobi zelaia duen markagailuaren emaitzak 7-7 adierazten du, Bultza Euskaraz du markagailuaren gainealdean, eta horixe da Hernaniren lehen horietako bat. Bultza Euskaraz, arlo guztietan, eta orain Gijonek irabaziko du Uztartze bildu hori, baita defensa lanean ere hango zurrunduna izan, Anartzek hankaz gelditu du, eta baita baloiaz jarri ere, Uztartze ireki eragin du, eta orain aurrelarien bitartez metro motxo batzuk irabazi, eta jokaldeari berrekin han zeuden pare bat lehen lerroko jokalari hernaniar, eta horiek lortu dute baloiari eustea, eta ezkerraldean erasoariekin berriro ezkerregaletik lehen esegu handik gertatu da, eta orain zigor kolpea eragin du Erranik, nolabait Gijondarrek blokeatzeagatik baloiaren irteera eta alboko sakera bideratuko dute segurazki Erraniarrek hori da. Ensegurerotik 10 metrora edo alboko sakea edo eskasa egiteko aukera izango du alde Erranik, eta hor jokalari guztiak hilaratuko ditu. Erranik 7 alegia, eta biztan da, baita Gijon ere, Uztartze erdia aldatu egin du Erranik, eta aurrelari bat jarri du. Primeran jaso dute, irabazi dute baloia etxekoek, turi gorri berdez jantziteko jokalari, eta baita Uztartze lasoan ere, Bultza eta aukera ensego egiteko. Bai, alaxe gertatu da. Hain justu ere, 16. minutuan, Erranik bere bigarren ensegu egin du. 12 eta 7, aurrelarien bitartez, Uztartze lasoa baliatuz. Eta ondorioz, biztan da, markagailua pixka bat aldea lortzeko, berriro ere ezker aldetik, Urumea ibai aldetik, alboko marraren parean, Beñatari zeta saiatuko da. Eta ez du lortu, urrun zen, alboan zen, eta horrelaxo geratuko da markagailua. 12 eta 7, 17. minutua bete dela. Además un ensayo era nuevo por culpa de él. En el paquete anterior al ensayo eta berrekin diote jokuari jaso dute baloia atzealdean Erranikoek, eta nolabaiteko erasoariekin eskura jokatuz, ezkerregalean, eguzkia kontra dute
Gipuzkoarrek baloia hori ere bai aurrealdea eta ondorioz Uzartze bildua. Ea ba, orain erasoan Gijon taldea Uzartze irekia eta zigor kolpea beraien kontra, Asturiarren kontra, hain justu ere. Sí, porque yo creo que la palabra no, no sé si es el 7. Río, agua, yo estuve, Jokoan da berriro norgehiagoka, baloia errekaldera bidali dute zigor kolpearen ondoren Erranikoek eta orain Uzartzea edo alboko sakea eskaza irabazi du Erranik eta eskura jokatuz, metro batzuk irabazi nahian, dihardute Gipuzkoarrek, baita lortu ere orain ezkerraldea, eta zelai erdia gainditu ostean, dator Erraniarren aukera aparte onsegua lortzeko, han ezkerraldean, Urumea ibaiaren aldetik, jada Gijonen esparruan dihardute jokoan, eta Uzartze irekia eragin bai, baina aurrera joan zaie baloia Erraniarrei, aitzin pasea beraz, Uzartze bildua Gijonen alde. Gogoratuko dugu besteak beste, laugarren jardunaldian, Erranik mendean hartu zuela Uribe aldea Mungi aldean, Ezkaitarren kontrako norgehiagokan, huts eta 55 irabazi zuten Erraniarrek Uribe aldearen kontra. Eta gaur 5. jardunaldian dugu Espainiako Gorezkok B mailako lehen multzoko norgehiagoko honetan. Ea ba, lehen zatiko 22. minutuan gea, Erranik 12, Gijonek 7 eta orain guztia kontra esango genuke pitin bat Erranik eta aukera jokaldia antolatzeko Uzartze bildua del duelako aukeran, lapurtu ezkero jakina Gijonek egingo baitu sakea, edo sartuko baitu pasabide txoan. Gogoratuko ditugu, 5. jardunaldiko beste emaitza batzuk kontuan hartzeko. Getxok 78 eta gutxi irabazi zion Gaztediri. Hori esan dizugun bezala 4. jardunaldiko norgehiagokan. Gipuzkoa sortzenek
Pasek Belenozen kontra jokatu zuen horri dauka, 18 eta 28 galdu zuten Gipuzkoarrek. Belendio Cormorán Rugby Club de Santanderrek Unikari, Nafarrari, tanto batez irabazi zion, 19 eta 18, bitartean jarraituko du jokoan, ensegua egin dizekidako Erranik, Anartzo Losegi pase luzea Beñat Arizetari, eta Beñat Arizetaren ensegua. Erraniren hirugarrena. 17 eta 7 Beñat Arizetaren ensegua. Anartz Elosegiren pase dotoreari amaiera emanez. Hor bada jokalari bat, Errani jokalari min hartuta berdegunean, eta bitarten bukatuko dugu lagoren jardunaldiko norgehiagoken zerrendan. Esan dizuegu, Erranik huts eta 55 irabazi ziela Uribe aldeari. Oviedok etxean jokatu zuen, hain justu ere Universitari Bilbao taldearen kontra, eta Bilbotarra nagusitu ziren 15 eta 24. Eta beste neurketa, beste norgehiagoka batean, Gernika Rugby taldeak 3 eta 28 irabazi zion gaur Errani jokatzen ari den Gijoni. Ez zuletu ensegu ondoko eta formak gauzatzea edo agitaratzea Beñat Arizetak, eta hortan geratuko da markagailua 17 eta 7 lehen zatiko 25. minutuan. Garbajok jaso du baloia, ezkerraldea eskuko jokoan, atzetik, Errani Artzelosegi, baloia den giuntzi dio. Pasua barrualde da, zerai erdia gainditzen ari da Errani Iaga. Estartze irekia aurrelariek eragindakoa. Eta eskuinaldea, armaia aldera, berriro aurrelariekin lortu nahian zulua egitea. Bigarren lerrokoek ere parte hartzen dute. Baloia ez oso ongi bideratua, eta berriro baloia Erraniren alde zigor kolpea gertatu delako. Ezkerraldetik jokuan, eta orain Uztartze ireki irabazi ondoren, eskuinaldera eskuko jokoan Juren Kano, baloia primeran gorde du, Uztartze ireki egin, ezkerraldera pase bikoitza, Anartzelosegik ezkerraldera, eta han Beñat Arizeta baloia jaso, nola edo ala pasea egin, eta aurrera jarraitzen du Erranik ensegu lerorako bidean. Gijonen zelaian, 22 metroko esparruaren barnealdean jada, ezkerraldeko alboko marraren parean, eta berriro segi jokaldiarekin eskuko joko orain, aukera Errani, baina jokaldi zigor kolpea, nolabait pasillo egiteagatik edo Errani. ¿Ha habido alguna norma aclaratoria o algo? Y es que muchas veces van buscando al sube Aizea bai, orain pikin bat zakartu da, txuko gainera, kontra du, eta jokaldi aparta momentuz, azken momentuan Gijongo jokaldi eskua sartu du, eta epaila eta adirazio jokaldi horretan ez duela falta egin,
eskuan eman dio kolpea eta segurazki min hartuko zuen. Gaurko jardunaldiko partida batzuk ere, jokoan dira jada, hau dira bosgarren jardunaldiko norgehiagokak. Hemen Landare Rugby toki zelaian, Hernani eta Gijon ari dira norgehiagokan. Autenik da, esan dizudan bezala Hernani jokalari bat mina hartu du aurreko jokaldi horretan, kontrarioak eskuka eman diolako fase egin nahi zuenean, eta ondorioz eten da jokoa. Eta min hartuta bai, joko zabaltzea Hernaniarra, eta zelaia utziko du, eta biztan da, momentuz behintzat, aldaketa egingo du, Hernanik hasierako 15koarekin alderatuta. Zango dizugu, bai, egia da, izugarrizko indarra hartu duela eta zailtasunak eragingo ditu norgehiagokan. Jokoan berriro, norgehiagoka etenaldiztxoaren ostean, eta Gijone jarri du jokoan uzartze bilduan, eta ozta baloiari eutxi, Gijondarrek eutxikoz bai, eta izaren laguntzaz, zelai erdi gaino, atera du baloia. Beste partida bat, gaurko jardunaldian, Oviedok Getxo hartuko du etxean. Eta Uribe Aldea Bizkaiko taldeak bisita egingo dio Pase Belenosi. Eta jarraituz gaurko norgehiagoekin Gasteizen, Gaztedik eta Gipuzkoa sortzen taldeek jokatuko dute norgehiagoka. Ea ba, zelai erdien da joko hemen Landare Tokio Rugby zelaian. Alde handixamarrarekin sartu du zartzerdiak baloi hori. Baina
zela erdian Uzatze Bildua errepikatu beharko dute. Gernika taldeak Kormoran Rugby Club Santanderko taldeari 48 eta 10 irabazi zion. Eta beste jarduan horretako beste norgehiagokan Universidad Bilbao taldeak Iruñako Unika hartuko du etxean. Hoi dira, 5. jardunaldiko norgehiagokak. Estaría abriendo una indartsua, Gaztedi eta Gezalagokelan Gipuzkoa sortzen arteko norgehiagokan 12 zen partidua aztekoa, eta jada aurretik da Gipuzkoa sortzen 5 huts eta 5. Eta transformaketarekin huts eta 7 aurretik Gipuzkoa sortzen. Hemen bien bitartean 17 eta 7 aurreratu da Errani markagailuan, Gijonen kontrako norgehiagokan, eta gainera jada lehen zatia amaitzear Leicester batean. Orain Gijon da erasoan, alboko sakean 5 jokalari gozatu dute hilara, eta Gijonentzat baloia, ea orain eskuko jokaldian asmatzen duten Gijondarrek, eta defensa zorrotza egiten duen Hernani. Momentuz 22 metroko lerroan Hernaniren zelaian. Uzatzelazioa osatu da bultzaka Gijon, eta baita eskuinera zabaldu ere, baina hor aurrera erori zaie baloia, eta ez duen ez Hernanik lortu abantaila degea. Hernaniren alde Uzatze Bildua. Nola betiko beste batzuk Hernani dagokionez, badakizue ez zuela onartu Hernanik ez zuela onartu Gipuzkoa sortzen barruan sartzea, eta ondorioz denbora pitinga pasa ondoren lehen ziarduen zuzendaritza batzordeak dimititu egin du, eta orain batzorde bat sortu da, hauteskunde berriak egin arte edo lehendakari berria hautatu bitartean batzorde bat osatu da, izan ere denboraldia hasita zegoen, eta dimisioa eskatu edo dimisioa onartu zaio aurreko zuzendaritza batzordeari eta lehendakariari, Jose Alosegi, eta orain zuzendaritza batzorde horrek, behineko batzorde horrek, bideratu beharko du pixka bat, lehendakari berria hautatu bitarteko epean. Hori etxeko kontoi dagokienez. Lanean jarri da jada dimisioa onartu zenetik, orain dela egun batzu bakarrik, aste bat, eta gaur da lehenengo norgehiagoka nolabait batzorde horrek bideratu edo bideratuko duena, bai, hori da, hurrengo bilera bitartean, eta zuzendari berri bat hautatu bitartean. Orain hemen Landaretoki Rugby zelaian Gijonen aukera zigor kolpea gauzatzeko, argitaratzeko bidean jarrita du Gijongo erdilariak. Hagen aurrez aurre, aldea du pikin bat aizea, beraz, badu aukera hori. Eta baita lortu ere.
17 eta 10. Legezko denbora 38 minutu da, baina segurazki desente luzatuko da izan den etenagatik. Erditik atera Erranik, ez dute lortu Gijoneko baloia jasotzea. Julen Kano gaztea gaur oso aktibo dago, baloia jaso, uztartze ireki eragin, eta Ekaitz Arrozkide barrura. Zuzenean, korrikaldi aparta, 22 eta 10. Bistan da orain oso aukera aparta duela Beñat Arizetak, nahiko agen aurrera duelako jaurtitzeko aukera naiz eta aize pitin bat kontra izan. Baina, Janok egia esan, baloia berreskuratu eta jokaldia abiarazi du bikain eskuin aldetik ezker aldera. Beñat Arizetak, ez, kanpora, zen dugu haizeak ere baduela bere eragina eta horixe gertatu da neurri handi batean. 22 eta 10, Landaretok Errubi zelaian, lehen zati amaitzeko, 4 minutu, esan dugun bezala etenaldia gertatu delako. Baloia 10 metroko lerroko esparruan jaso Erraniarrek, baina lapurtu egin dute Asturiarrek, ikusten duzen bezala gorriz eta beltz jantzita dihardute Gijongoek. No, ya sé de qué va. Ya sé la historia. Sí, pero... Como que hace cuánto tiene un documental sobre el tipo de cosas. Sí, pero estando ya en Europa, ya estando para la ciudad de Mautas, sin un reportaje, qué fuerte, se ve flipado. Y claro, no es que el protagonista de todo es barato. Un año y el otro joven Por eso ha sido partido de los tipos, pero ha sido esto. Ha hecho hoy a ver la captura. Gijondarrentzat aukera orain, segua egiten saiatzeko eskuin aldera eskura jokatuz, baina Erraniarrek lapurtu dute baloia, baina beti ere Erraniarren zelaian diardu jokoak 20 metroko lerroaren barrualdean, eta gainera zigur kolpea Gijondarren alde. Haize ufada gogor xamarra ditugu, momentu honetan Landare Errubi toki zelaian, eta pensatzen dut Euskal Herriko leku askotan, hala baitago iragarrita gaur. Haize ufada bortitzak, ea ba, Gijonentzat, baloia, pasabidean sartu, eta ezker aldera, armai aldera eskura jokatu nahian, beti ere Erraniren zelaian, eta 20 metroko esparruaren barruan, aurrerarien jokaldiaren bitartez,
lortu nahi du Gijonek bere gaurko bigarrenen segua, baina defensa zorrotzean dihardute erraniarrek. Hala ere, baloiaren jabe dira asturiarrak, ezkerraldetik, armailaren aldetik, eta bigarren handiak baloiari eutsi ahal izan dio, nahiz eta defensa aparta egin erranik, eta orain hagen aurrez aurre dihartute asturiarrek esegulerrotik 10 metrora, eta zigor kolpea adierazi du epaileak ez duelako defensako distantzia mantendu, ez duelako distantziari eutsi, jokoz kanpo beraz, Hernaniren alde eta zer erabakiko dute Gijondarrek. Arbora bialtzea baloia eta handi berrabiaraztea jokaldia eskasaren bitartez. Jokalari guztiak izango dira ilaratzean. Zazpina jokalari, talde bakoitzak. Eta Gijone jarriko du jokoan alboko sake hori. Izan da jokaldi latua, lehenengo jauzikariari, baloia bi eskutara pikain jaso, ustartze bildu osatu, eta ensegu lerrotik 5 metrora, 8 metrora dihardute asturiarrek, baloiaren jabe direla. Ustartze irekia, eta orain aurrelarien bitartez, eta baita eskuinera zabaldu ere, eraso arriskutsua baina erranik lortu du baloiaz jabetzea, baina epaileak adierazi zuen zigor kolpea eta gainera txartel horia Anartz Elosegi 10 minutuz kanpora. Lehen zatiko 4 minutu geratzen direla. Anartz Elosegi txartel horia eta bigarren zatia ere, 14 jokalarekin ekin beharko dio Hernanik. Eta Gijonek erabaki du, ja lehen zatia amaitzear dela, gutxienez zigor kolpea gauzatuz, 3 tanto batzea markagailu hori. Gogoratu, 22-10 direla aitzinetik aurretik hernaniarrak. Baita lortu ere. Hortaz, lehen zatien amaieran, Hernanik 22, Gijonek 23. Gogora dezagun, lehen zati honetan horrela izan direla kontuak markagailuari dagokionez. 5 eta huts aurreratu da, 7 eta huts. Hernani ezkarregaletik Garmendiak egindako ensegua eta transformaketarekin. 9. minutuan lehen ensegua Gijonek. Hutsa Hernanik defensa eta Jose Kapelasko egin du ensegua. Transformaketarekin 7 eta 7. 16. minutuan aurrelarien jokaldian Iker Eizmendik barkatu 12 eta 7. Beñataristak ondoren ensegua, Anartz Elosegik egindako pasea baliatuz ezkerraldetik 17 eta 10. 28. minutuan Oskar Martinezek zigor kolpez 17 eta 10. Minutu bat beranduago, 29. minutuan, korrikaldia handia, Arrozpidek, ensegua, 22 eta 10. Eta azkenik, jokal lehenzatiko azken aukeran, Gijon hurbildu inda markagailuan zigor kolpea gozatuta, 22 eta 10. Beraz, ez da izan hain
nagusi Hernani, naiz eta markagailuan bai, 22-13, baina bueno, Gijonek ere izan ditu bere aukerak eta aprobetxatu ditu. Momentuz lehen zatia amaituta, 22 eta 13 bosgarren jardunaldiko partida. Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren.
Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin, eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat, eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez barru mundua ezagutzea, eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako, eta lagun min asko egiten diralako gehien bat. Eguerdion beste behin Erraniko Landarer toki rugbi zelaitik, bigarren zatiera hasiera emango zaioa justu Erranik eta Gijonek jokoan duten partida. Oraintxe bertan Gijonek jarri du jokoan eta ez duenez 10 metroko lerroa gainditu, Uztartze bildua zelaiaren erdian. Gogoratu lehen zatian aurretik jarri dela Errani, 22 eta 13ko markagailuarekin. Erranik lauen zau egin ditu jada, eta Gijonek bat. Beraz, Errani badu momentuz, gehigarriko puntua ere. Laizterra adieraziko ditugu, Erranin hasierako 15koa hau izan da, lehen lerroan Tomas Alfonso Infante, Xabat Untzu eta Beñat Etxarri, bigarren lerroan Beñat Iradi eta Andoni Larrarte, hirugarren lerroan 6 zenbakiarekin ezkerre galean Iker Reizmendi, eskuine galean Joseba Diade Mendibil eta 8arekin Giltza Julen Kano Gaztea. Uztartze erdien Oian Dominguez, eta hirugarrenetako lerroan joko zabaltzailea Beñat Garmendia 10 zenbakiarekin, 11arekin ezkerre galean Ur Garmendia, eskuine galean Iker Carbajo eta erdietan 12 zenbakiarekin Gaizka Arrizabalaga eta Beñat Arizeta eta gibelean atzealdean 15 zenbakiarekin Anartz Elosegi. Orain 10 metroko lerro gainditu Errani, beti ere Gijonen zelaian eta jokoan diardu ezkerre galaldera eskuko jokoan, orain Uztartze irekian. Oian Dominguezek eskuinera zabaldu, Erreka aldera, Urume aldera, eta Gaizka Arrizabalaga baloia jaso ondoren, ongi eutxi, Uztartze irekia eta segurazki berriro ezkerra aldera eskuko jokoa egin nahian Hernani. Ez, aurrerarekin segitzen dute, zelai erdiek gainditu ondoren,
dena kokatuta. Xabat Untzuek bikain jaso du baloia eta ezkerra zabaltzea lortu du. Joseba Diebe Mendibil, Iker Garbajo, baloiarekin 10 metroko lerro gainditu dute. Gijonek zelaian Garbajo platatzea nahiko zaila da. Eta hori erakutsi du oraingo jokaldian. Eskuin aldera eskuko jokoan eta Arrizabala baloia jaso ondoren eskuin aldera. Eskuin legalean Urgarmendia baloia jaso du, gogoratu lehen zatian ensegu bat egin du Urgarmendiak eta azkenean Hernanik 5. ensegua egingo du. Zuloa bikain aurkitu duelako eta abiadura handiz baloiari bikain eutsiz lortu dute Hernaniarrek. 27 eta 13ko Beñat Etxarrik egin du ensegua. Ondorioz, markagailuan ja pixkanaka aldea egiten Hernani, 27 eta 13 eta baita Beñat Arizetak transformatu ere. Ondorioz, 29 eta 13 bigarren zatiko 3. minutuan eginiko ensegua ere eski. 5. ensegua jada. Julen Kanok nola edola bikain jaso du baloi hori, Iker Garbajo metro batzuk egin, zulo aurkituz eta erasoa antolatu nahien orain. Oian Dominguez baloia zabaldu eskuin aldera, nola edoala baloia eutsi baina aitzin pasea hor Hernanik laguntzaile dituen iragarkien azpialdean nonbait. Garbi papergintzan diharduen lantegia, Kominter, Doros, lehen aipatu dugun bezala. Uzartze bildua, Hernaninen zelaian errekaldetik, Urumearen aldetik. Gijone jarriko du jokoan, hain justu ere, David Moreirak. Etenalditxoa jokoan. Etenalditxo luze xamarra. Eta Gijongo uzartzerdiak, Daniel Correiak jarriko baloia jokoan, bi uzartzen arteko pasabidea baloia sartu eta baita irabazi ere baloia, Oskar Martínez lehen pasea eta badoaz eskuin aldetik, Beñat Arizetak zorrotz plakatu du kontrarioa. Hala ere, Gijone jarraitzen du baloiaren jabe izaten. Uzartze irekian, ezkerraldera zabalduko du Moreirak baloia eta baloia horrela antzer hori zaie Gijongoi, ea epaileak bai. Uzartze bildua Hernaniren alde.
Hernanik lau aldaketa egin ditu, lauak aurrealdean, pixkanaka ikusiko dugu. Adrian Sánchez sartu da aipatuko ditugu pixkanaka. Todos los que están en el maratón, que no, pues han salido a correr. Por eso ha venido Mañez, también me ha llamado Iván. Yo, ¿Llevas correr maratón o qué? la cantina de Estigarraga, de fútbol incluso. Y haber regulado. Hombre, digo, esto es nacional es distinto. ¿Esto es nulo? Hay tiempo que ha sido gorda, las rurales el viernes. Pero ahí, pues es el deporte que no existe en el que hacen en el no se lleva la tejabana. Pero en el campo de fútbol, ya. Y que era fútbol. Los corredores del maratón que han venido de Madrid Eten alditxoa amaitutzat ematen epaileak, lehen zatiko 9. minutua bete da jada, eta momentuz aldea ondixo amarrez, Hernani nagusi, 29 eta 13. Bosten segu eginda dagoeneko, beraz, gehigarrizko erasoko puntua bereganatua du Hernanik. Orain Hernani dagokio pasabidean baloia sartzea, eta horretan Oian Dominguez baloia eskuetan duela. Ongi sartu eta ezker aldera eraso joko, baina zangoz jotzea erabaki du momentuz joko zabaltzaile Hernaniarra. Baloia kontrolatu ezin da momentuz, gogoratu Narzelosegi lehen zatian 10 minutuz bota duela epaileak, eta Laster sartuko dela, Laster zelaiatuko dela berriro. Zigor kolpea, Zartzi ireki horretan zigor kolpea Gijonen kontra. Eta zuzenean albora, beraz Hernaniren alboko sake izango du alde. Hernani erasoan, baloiari ezin eutsi Karbajok, Uzatze irekia, eta azkenean baloia kanpora. Albora, beraz. Gijonen alde, izango da. Venga, busca. Venga, Adrián, Sí. Zabaltzaile berria, osea. Zabaltzaile berria.
Uztartze bilduan dihardute oraindik, errepikatu beharko dutelako, ezkerre galean. Armailen aldetik. Nartzelosegi zelairatu da berriro. Eta orain joko zabaltzaile lekuan. Gijonen aldeko uztartze bildu izango da. Aieko Miner bigarren zatia zelairatu da Erraniko uztartzerdi ordezkoa. Aina! Hernani bultzaka tinko, baina azkenean Gijonek lortu du baloia nagusitzea, ezkerraldea zabaltzea ere lortu dute, beraien zelaian 10 metroko lerroren parean. Hernani hala ere, defensa aparte egiten ari da, eta baita baloia lapurtu ere. Ikus dezagun. Pikin bat arintzen duten jokua, pixka bat abiedura sartzen dioten jokuari, Gijonek ere aldaketak egingo ditu. Erranik batez ere aurrealdean egin ditu aldaketak. Einar Ratibele zelairatu da, bigarren zati honetan, lehen lerroan. Orain uztartze bildua Hernaniren iragarleak edo laguntzailea, Bake, Colt, Semio Balbez, hain zuzenari kamisetan ikusiko duzu, eta baita taldean ere CMO taldea dela Hernaniren babesle izenak horrela duelako, CMO Hernani Plus Rubi elkartea. Eta abiatu dugunez iragarleen saila, kafe Bake ere, Bake kafeak laguntza ditu, Perfait, iragarkiak orain pixka bat aizearekin gora eta bera ikusiko dituzue irudietan, Mafrea seguruak ere, aipatu beharrekoa dira, dena direlako laguntzaile Erranin, Alon automobilak, Uria pneumatikoak, lantegi aspaldikoa hemen zelaitik oso hurbil, eta Urume ibaiaren aldean ditu taldeak kokatuta iragarkiak. Ea ba, Gijonentzat baloia, baina bultzada ederra eman du Errani lehen kolpean, eta ondorioz zigor kolpea Erraniren alde.
Erraniren aldeko alboko sake izango da, eta bigarren zatian zelairatu den Joranden da Zapiaine jarriko du jokoan. Ikus dezagun zenbat jokalari dituen talde bakoitzak, Zazpina. Eta Erranik aurrelari bat izango du. Uztartze erdia, uztartze lasoa orain, Erraniek alde bikain jasota baloia, eta bultzaka uztartze lasoan jada ensego lerrotik 15 metro horbildu dira Erranik aurrelariak. Bultzaka eta ez da oso urruti egongo taldearen 6. ensegoa. Indarrez baidier dute, orain ikusi dugu lehen zatian eta azkenean ikusi duzuen bezala ensegoa Hernanik. Bultzaka, 10 metro bultzak egin dute eta azkenean aurrelarien bitartez ensegoa bigarren zatian zelaira dutu duen Einar Arratibelek egin du ensegoa. Erranirentzat 7. Aurrelariek eskarmentoa behar dute bere jokoan eta Einar Arratibelek azkenek urteotan hortxe diardu taldearen arroin urpokatzaile lanak egiten. Beñatari zetaren aukera izango orain. 34-13 eta 36-13 bigarren zatiko 20. minutuan. Esan dugu bigarren zatian, Hernanik aurrelari asko aldatu dituela. Horietako bat, Adrian Sánchez, Arroina, 18 zenbakia ikusiko duzuen bezala. Lehen lerro osoa aldatu du Hernanik. Zelaia erdian izango uzartze bildua, Hernanik aterako du. Aieko Minerrek hain zuzun ere, 22 zenbakiak, bigarren zatian zelairatu da. Eta azkenen Herraniren jokaldia, Anartzelosegi, atzera. Esku jokoan Errekaldera bideratu dute jokua. Hain zuzen ere parte hartu du Peru Burugainek. Buelta berriro, ezkerra aldera, Armaia aldera. Beñatari zetak luze. Ezkerri galean Iker Carbajok eta laguntza jasoko du. Hain justu Larrartek eman dio lehenengo laguntza. Orain eskuinera, Zapiainek. Azkenen minutu hauetan Herraniari da erabat nagusitzen, Gijonen zelaian diardu erasoaldi, eta orain ezkerraldera Adrian Sánchez jaso du baloia, bigarren zatian sartu den Arroinak, Aieko Minerrek eskuin aldera, jokaldia egin nahian eskura, gehienek hartu dute jokaldian parte, eta orain ezkerraldera. Einar Arratibel, Adrian Sánchez berriro baloiarekin, ongi eutsi dio indartsua da, kilo asko, Adrian Sánchezek eta uztartze irekian, Aiekok, ezkerraldera Beñatariz eta Anartzelosegi, Arrozkidek,
iaia talde osokatu esku jokaldi honetan. Eta zigor kolpea eragin du gainera, Hagen aurrez aurre, Gijonen zelaian, 18 metroa izango du aukera jokaldia egiteko Erranik. Pensatzen dut ia da markagailua ziurtatuta. Eta gainera gehigarrizko punt ensegoak eginda, arraroa izan da, eta bueno, pensatzen genuen eskura jokatuko zuela, baina ez, ustartze bildua. Hortik aterako du jokaldia Erranik. Hernani buru belarri, 7. segua lortu nahian. Ustartze bildoa Hagen aurrean. Pres erasoko jokaldia egiteko, bultzaka da ere metro batzuk irabaztearren. Ongi, baina baloia ahaztu egin zai atzean. Hala ere jokuz kanpo zigor kolpea berriro Hernaniren alde. Eta 10 metro baloia botatzeagatik. Eta iakasi Hagen aurrez aurre, hor segurazki ustartze bildua eskatuko du Erranik. Oso hurbil baita ensegularrutik, 5 metrora hor nun bait. Eskura jokatuko dute aurrarerien bitartez. Erasoaldi indartsuan, zuluak egin, hori da. Einar Arratibelek jaso du baloia, baina baita aurrera hori ere. Eta baina ensegua. Hasiera batak Gijonek joko, baina azkenean Jonander Zapieinek egin du ensegua. Beraz, 51 eta 13 Zapienen seguarekin. Zazpigarren enseguaia da Hernanirentzat. Eta orain Beñat Arizeta saiatuko da formatzen ensegu hori. Ez, haizea kontra zuen oraingoan eta kanpora. Gero ahaztuko bazaigu eta ahaztu aurretik Erranik 6. jardunaldian Santander bisitatuko du. Hori 6. jardunaldiko norgehiagoka izango da. Azken minutu luze hauetan Hernani eraban nagusi, bai jokoan, bai zelaiaren hartzean, okupazioan, eta orain ikusi duzuen bezala erasoa gibeletik atze-atzeldit egindakoa, Nartzelosek eskuin aldera, errek aldera. Jokalari guztiek nahi dute esku hartu jokaldian, eta hala gertatzen ari da. Partido hau irudogei izatea normal. Irudogei, baina trenduan lehenengo zatian, ezia puntza izango durako txikizortan, baina nahiko panikatu duek aldean. Gainerako jardunaldiko norgehiagoketan Gasteizko Gamarran huts eta 25 ari da nagusitzen Gipuzkoa sortzen taldea Gaztediren kontra.
baina 12 hasien horri gauka, oraindik ez da amaitu. Eta hemen Landaretoki Rubizelaian berriro Hernaniren aldeko zigor kolpea. Erabat ari da nagusitzen jada Hernani. 41-13 bigarren zatiko 24. minutuan. Urbietan 48-10 da irabazten Gernika, Robi taldea. Robi Club Santanderren kontra. Urrengo jardunaldian Hernani bisitatuko duen taldea. Eta Errekaldeko kiroldegian bada beste norgeagoka bat, Universitario Bilbao eta Unikak elkarren kontrako duten partiduan izan dugu Bilboko Universitariok eta Unika taldeak elkarren kontrari dira, eta momentuz markagailuari dagokionez behin epein erraz nagusitzen ari da Universitario Bilbokoa. 77 eta huts. Eten alditxoa orain hemen Landaretoki Rubizelaian, Gijongo jokalari bate minartuta dagoelako. Baina zorionez ez du hori bai gogoratu Gaztegi eta Unikaren kontrako behien arteko norgea atzo jokatu zela, eta irabazi egin zuela Intxausti Gernika Rubi taldeak 48 eta 10 Santanderren kontra, hori atzo jokatu zen. Eta gauza bera, lehen aipatu dugun Bilboko Universitario eta Unikaren artekoa, atzo jokatu zen 77 eta huts nagusi bilbotarrak. Hemen arauzko denbora amaitzeko dozena bat minutu geratzen dira, eta bitartean ensegua egingo du Hernanik, berriro Zapiainek, Jonander Zapiainek eskasa bikain irabazi eta abiadura bizian sartu da Jonander Zapiain. 46 eta 13 bigarren zatiko 31. minutuan. Eta 48 eta 13 Arizeta. Gogorazteko besterik ez bada ere, azken jardunaldian Gijonek etxean galdu egin zuela Gernikaren kontra 3-48. Hirugarren jardunaldian berriz galdu egin zuen Iruñean Unikaren kontra 38 eta 10, eta gainbegiratu bat emango digu Lester sailkapenari. Orain Gijon erasoan hemen Landaretoki Rubizelaian. Hernaniren zelaitik, Hernani zelaian, ensegu lerrotik, 15 metrora, jokaldia eskura ezkerralde urrumea aldetik. Balori eustea lortu dute Gijondarren, naiz eta Hernani defensa aparta egin. Han iragarkia ditu Hernanik.
Gaztelekuen alokairua, Iparra eta Erranin ere bada telepizza, leku askotan da telepizza Erranin ere bai. Eta horrek laguntzen du Errani. Orain Beñatarizetak lortu du blokeatzea kontrarioa, beti ere ensego lerrotik 15 metrora diardute Gijondarrek, ostikoz bai, baina norabiderik gabe, eta kontraera osoan Anarzelosegi ezkerreko hegaletik, baina zapaldu egin du marra, eta alboko sakea, Erraniren alde. 27. minuta bete da, gaur Txuri Blanko epaien jarraitzailea dugu hemen landaren, eta kronometro jarrita dauka. Eskasa, alboko sakea, Gijonen alde, 22 metroko lerroan, bikain, bi eskutera, ezkerra zabaldu, eta han joko zabaltzaile pase egokia egin du. Joko zabaltzaile Gijondarrak Joaquin Fernández da, eta epaileak azkenik. Erranien zelaian, aspaldi ez da ditu Gijon Erranien zelaian, baina, bueno, azkeneko bizpaide minutu hauetan, bera egintzen, Aieko Miner, Erraniko uztartze erdia baloiarekin. Eskuinatetik jokatzen orain Errani, bizi-bizi, 21 metro irabazi dituzte, berriro ezkerraldera eskuko jokoan, uztartze irekia, Aieko Minerrek ezkerrara zabaldu berriro. Arrozpidek lortu du erabat pasatzea, Inar Arratibele jaso, uztartze ireki azkarra, Aieko Miner, Adrian Sánchezekin jokatu, Anarzelosegi jada Gijonen zelaian dihardute, Erraniarrek, saiatu da Jonander Zampiain, baina barroia aurrera horri zaio. Hala ere, abantaialdeak aplikatu du epaileak, eta Errani orain bere zelaian, Anarzelosegi, Beñatarizeta, eskuina aldera, erreka aldera, enburume aldera. Hor ikusi duzun bezala haizeak eragiten die iragarkiei, dilindalan jarri ditu. Horrek esan nahi du, haize bortitza dugula momentu honetan ufada handiak, eta haize hori Erranik du aldeko. Bueno, egia esan haizea batzutan aldo batea, bestean bestea, eta momentuan eragingo du haize horrek nora bideratu baloia. Beraz ikusi duzu bezala, Gijonen partida guztia galdu ditu, eta gainera asko alde handiz. Eta ondorioz pixka bat, orain apateko dugu nola doen zailkapena. Kontuan hartu gabe, jokoan diren norge ogak. Julen Kano gaztea, gaur oso langile diardu partidan, berriro baloia jaso du, uztartze irekieten segu egiteko pera parta dauka Erranik, Anarzelosegi, eskuinera zabaldu, baina orain bai, orain uztartze irekia, baloia nola edo ala bideratu daieko, baina zigor kolpea aipatu zuen epaileak, eta alde izango du Erranik.
lehen postuan sailkapenari dagokienez, Bilboko Unibertsitario da 24 punturekin, 5 partida jokatuta, bigarren postuan Gernika, 23 punturekin, 5 partida jokatuta, hirugarren postuan Belenos, 4 partida jokatuta 18 punturekin, kopuru berdina partida dagokienez, 4 partidarekin, CMO Errani da, sailkapenean, 14 punturekin, 5 partida jokatuta berriz Santander, 14 punturekin, Alaber 5 partida jokatuta Unika, 11rekin, 6garren, 4 partida jokatuta 7garren postuan Getxo Rubi taldea, 10 punturekin, 4 partida jokatuta Gipuzkoa sortzen, 7 punturekin, partida dina ditu ere Real Oviedok, eta Oviedo 9garren da, 4 punturekin, 4 partida era berean Gaztedik, 10garren postuan Diardu, puntu batekin, 4 partida jokatuta Gijon partida bakar bat, tanto bakar bat ere lortu gabe, 7garren, barkatu 11garren eta 12garren, Uribe aldea 4 partida jokatuta, puntu gabe. Errani Uztartze irekian lortu ezkero baloia Erranik Uztartze bilduan, arriskoa sortuko du, baina ez Gijonek irabazi du, eta baita era defentsa lanetan urrundu baloia, baina Erranin atzealdean ongi ari dira baloiak eskuratzen, Anartzelosik orain eskuinaldetik, errekaldetik bere jokaldia, ostikara txota ensaioa egingo du. Ensaioa egingo du. Bigarrezakearen amaiera aldera, 40. minutuan, Arauzko jokari daukionez, 53 eta 13. Anartz Elosegik, taldearen 8garren ensaioa. Contra el Belenos, le quitarán el sombrero. Bigarren zati osoan ari da erabat iaia nagusitzen Errani. Orain 55 eta 13 Arizeta transformatu. Inigo, eguzkiarekin ongi? Gaur Inigo, Diardu Inigo kamararekin. Joanan iragolak eta nekanek beste eginkizun batzukaten eta bueno, beti gau jendea aritzeko lanean. Hemen gure alboan dugun Txuri Blankoren erlojuan, 5 minutu geratzen dira eskaz partida amaitzeko, eta orain Gibelean ongi hartu baloia, Aiekok, Anartzi pasea egin, Anartzek luze ostikoz, defensan, eta orain Gijonek, egin nahiko du jokaldia, baina ez, baloia lapurtu diote berriz Erraniarrek, Anartzelosek eskuin aldera, errekaldera, Uztartze irekia eragin, eta berriro ezkerra aldera. Hori da, azken minutu goten gertatzen ari joko Adrián Sánchez, Julen Cano, Beñat Arizeta, hor parte hartu du Andoni Larraztek ere, jokoan orain Uztartze irekia, eskuin aldera, eta ies egin dio aitzinera Einar Arratibeli. Baina minatuta geratu da, Erraniko jokalari bat, eta beraz etenaldia izango dugu partidaren aurrezko denbora amaitu denean, baina etenaldi desente izan da jokoan, eta ahaztu ez dakigun, gogoratu Erranik 5. jardunaldian, 7. jardunaldian barkatu, Santanderrera joko duela, Santanderren kontra jokatzeko. Hernani momentuz, gaurko partidan 5 puntu lortuko ditu sailkapenerako, eta 19 punturekin jarriko da
sailkapeneko 3. o 4. jardunaldian. Gero ikusiko dugu, Beleno zer egiten ari den, baina momentuz 19 punturekin jarrita dago. Etenaldia eta uste dut orkatila okertu zaiola, bai, mina handia sentitzen du eta zelaitik atera beharko dute Julen Kano gaztea. Osasun langilek lagunduko dute Julen Kanori hasiera batean behin eta partida jarraituko du. Gogoratu markagailuan 55-13 Errani aurretik 8 segu eginda. Iaia bigarren zati osoan ari da nagusitzen guztiz Errani, eta orain ere aukera izango du bultzatu ezkero pixka bat uztatze bilduan, baloia lapurtzeko, ez lortu du Gijonek baloia, baina beti ere Gijonen esparruan hagen aurrez aurre 15 metrora diardu defentsan Gijon. Ongi blokatu dute Gijongo uztatze erdia, Daniel Moreira, baina zigor kolpea ere egin dute Gijongoek. Beste aukera aparta Erranik kasu honetan 9. sego egiteko, albora bidali du ordezko joko zabaltzaileak, Arrospidek. Hemen kronometro ofiziala dauzkagu, bai Inigo eta bai Txuri Blanco, 2 minutu geratzen direla. Orain bat. Azken jokaldi Erranik. Bikain jaso gibelean, uztartzean, Analzelosegi eskuinera, eta Erran segua hortxe egongo da, Marraren gainean diardut Erraniarrek, eta baloia lortu ezkero altxatzea berdegunetik, ensegua azkenean. Ensegua 9. ensegua, beraz, zenbaki biribila, 60 eta 13. Aio. Eta baita gauzatu ere, 62 eta 13. Ea ba, amaitu horretik, zer gertatzen den, berdegunean, Analzelosegi zuloa errez ireki du, zelai ardiraino ailegatu da, korrikaldi bizian, Iker Carbajo, baloiarekin, diote mendik pasa, baloia
disputa da, uzatze irekia. Hernanik ensegua ginez edo ez kanpora bidaliz. Hortxe izan da Ur Garmendia, baloia jaso eta ies egiteko. Hala ere insegu lerroaren gaina eta partida amaitutzat eman dugu gaurko epaileak. Laburpentsoa egingo dugu, ari ginen hemen begiratzen gauzatxo bat. Baina, bueno, uste dut sailkapenean, azkenean, Hernanik laugarren jarriko dela, 19 punturekin. Laburpentsoa egiteko azkar, 5. jardunaldian, Espainiako Gorezko Mailako lehen multzoako norgehiagokan, Hernanik Gijon hartu du Landaretoki Rugby zelaian eta baita menpean hartu ere, hain justu ere, partidan zehar 9 ensegu egin da. Lehen zatian, 22 eta 13 jarri da Hernani aurretik, eta bigarren zatian beste 4 ensegu eginez, 31. minutuan 56 eta 13 jarri da era bat aurretik Hernani. Zapienek bigarren ensegu egin da. 40. minutuan Lanazelo egin 8. ensegua eta 9. ensegua aurrelariek egindakoa. Hortaz, azken markagailuan 72 eta 13 Hernani gailendu da. 19 punturekin sailkapenean eta datorren jardunaldian, 6. jardunaldian, Hernanik Santanderren jokatuko du. Bi taldeek elkarra gurtu, zaleak ere bai, egitako lanagatik, gaur jende rutxixoago, baina tira. Hortan geratuko da gaurko jardunaldia. Pensatzeko da, Hernaniko entrenatzaileek ere igoz eta poligote igoz, pozik direla, batez ere, bigarren zatien egindako norgehiago garekin. Gure partetik ongi izan.